Ekarri Armak, etaren jardun armatuaren bukaeraren kronika liburua idatzi du Imanol Murua Uria kasetariak 2007ko ekainean etak zuetena hautsi zuenetik 2011ko urrian jarduera armatuaren behinbetiko amaiera jakinarazi zuen arte zer gertatu zen argitzen saiatu da. Elkarrek eta Berriak argitaratu dute liburua. Bueno, Loyolako Diak liburua libururako elkarrizketak, ikerketa eta idazketa bera 2009an egin nituen. Hori iten nahi nintzen bitartean, ikusten nuen ja, zumatzen nuen. Ezkerra Abertzalean eztabaida prozesu batean ari zirela, ez? Liburu aurkeztu eta bueno, horrelako elkarrizketak egitea tokatu zitzaidanean, aurkezpenak egitea tokatu zitzaidanean, nik erdi brometan esaten nuen urrengo liburua idatziko nula bukaera zoriontsuagoa izango bazuen, ez? Hori esan nuen, behin baino gehiotan, erdi parrez edo dedikatoria ematen ere uste idatzi nuela, ez? Baina, bueno, erdi brometan, ez, ikusten nuen, horrek segida bat bazula, osea, justu liburu batean un momentuan segida hori izaten ari zela, eta aspaldin bilatutako bukaera hori iritsi zitekeela, ez. Eta orduan, bueno, buruan baneukan aukera hori, bueno, aukera, claro, horrelako liburu bat egiteko, aukera bilatu in behar da, euki in behar da, denbora asko behar da, eta bar, ez. Eukizkio hortarako parada, baneukan buruan ja ordurako. Aber honen jarraipena egiteko aukerari badaukadan ez. Horren ondori joa da horren momenturi dana. Loyolako Egiak argitaratu zen oso garai jakin batean eta perspektibekin begiratuta da oso garai neurri batean egoki batean ez. Argitzen zitulako iragan hurbileko kontu batzuk eta hori akaso lagungarri izango zitzaien batzuk, eztabaida batzuk bideratzeko, ez? Eta bai, herri-zerri egindako, ez ba, aurkezpen gehiegi ere ez nituen egin, ez? Baina lekun batzutatik eta deitu ninduten, eta ikusten zen jakin mina handia zela, ez? Gertatu zen nahi buruz, eta gertatu behartzu nahi buruz ere, bai, hor bazen, pixkate, irakiten zerbait. Eta, bueno, ni aurkezpen askotan erantzun behar izaten nuen, jendeak etorkizunaz galdetzen zuelako asko, ez? Harik zaten, bueno, nik kazetari bat besterik ez naiz, da liburu hau idatzi dut, eta nik liburu ontan gertatu denari buruz zerbait argitzen lagundu dezakegu, baina etorkizunai buruz, ba, ez, ozera, kristalesko bolarik ez neukala esan ez bukatzen nun batzutan, ez? Jendeak zegoen, gogoz, jakiteko, nondik noa jungun zitezken, ez dakit, gauzak hortik aurrean. Lan hau egiten hasi nintzen nien, ikerketa egiten hasi nintzen nien. Noro, jendea galtzen ez da zertan abil, eta ez honetan. Eta egunkarian lankide izan dako kasetari batek, Felix Iriartek, Gazteizko delegazio buru izan dakoak egunkari sorreran. Hora esan zia, Antxonek idatzi zuna garo egiten mabeian. Hor daude klabe guztiak, esate zian berak ez. Gauzak asko eskematizatuz da, simplifikatuz ez. Esan az, bueno, ja Antxonek laro egiten mabeian, ematez zitula gerora gertatu denaren klabiak, ez? Antxonek Santo Domingotik idatzizun barne txosten autokritiko, eokritiko horretan bukaeran esaten zuen, ez? Batalla militarra galtzea ezin gaitu eraman, batalla politikoa galtzera, ez? Horri adi egun behar dugu. Eta nik uste gero 2011an egindan aldaketarekin hori lortu dula neurri handi batean ezker abertzaleak, ez? Batalla militarra galtzea onartu, bueno, militarra, politiko-militarra, ez? Gutxien ez politikoa, batalla politikoan irabazteko aukerarekin, aurreatzeko aukerarekin jarraitzeko, ez? Egin nik jaso dudan informazioagatik esango nuke ezker abertzaleko sektore guztietan, sektore eta antolakunde edo erakunde edo talde guztietan zegoela aldaketarako gogoa, aldaketa esaten dudanean da borroka armatua guztia, borroka armatuaren garaia bukatzeko gogoa
ba, erakunde guztietan zeon, baita etan ere. Aldaketa horren bueno, kontra edo aldaketa hori errezelo, ze erreparoz ikusten zuten sektoreak ere alde guztietan zeuden. Osea, alde horretatik an, ez dakit zeinen terminologia erabilita, bat, alde horretatik elkarrizketa transversala izan zen. Baina, eztabaida hori eman zedin, eta eztabaida horrek dena auzitan jartze zan, borrokarnatua barne, eman beharreko pauso dan, ni uste dut momentu, bueno, bat baino gehiago izan zian klabia, baina momentu klabiak izan zian hoietan, egon zala talka bat, Batasunako eta etako zuzendaritzen artean. Eta talka horretan, bueno, Batasunako zuzendaritzak, bueno, Batasunako zuzendaritzak, bueno, Batasuna legez kanpo zeon, eta zuzendaritza gauza, ez da izen eurritaraino egituratua zen, baina, bintzat, Arnaldo Tegi eta biskat, berekin sintonian lanian nahi zienek momentu batean aurrein behar izan ziren etaren, bai zuzendaritzari eta bai etaren asanbladak hartu zituen erabaki. Talkaren garai hortan, osea, hasieran gogoratzen daiz ni eman zutenean 2008ko martxoan prentzaurreko bat Ezker Abertzaleko 16 aurpegi ezagunek adieraz 16 aurpegi horiek izen horiek nolabait Ezker Abertzale osoaren irudia eman haian eta hemen estrategia eraginkor baterako pausoak ematera gatoz da bat nik egia esan interpretatu nun nolabait talka gainditu zala eta ja 2008ko martxuan. Eta anekdota bat, ni oso noizi hemen gutxi eta mantzo, baina igandetan bizikletaz, kirola egitekotan bizikletaz egiten dut, 2009ko martxua bai, bai de, barkatu, 2009ko martxua. Eta igande hortan bizikletan, bueno, asteroko analizia idatzi nun berrian, da, eta gero, bizikletan nijoala itziarrea gora, futafa, hemen, Iñigo Irin, bizikletan. Ni baino azkarro tratar. Ai badia sin ingo da. Por un aceleratu nun bere martxa jarraitu alizateko, beak ere mantzotuzun. Ni beak mantzotuzun, nik bere martxa jarraitu alizateko, nik aceleratu nun beak gehiegi ez mantzotzeko. Eta orrun hori izan igandia eta prentzareko emantzuten, ba ez da idazte azkena osteguna, astegun batean. Bueno, Iñigo Irin uste tetzala prentzarekoan izan, baina nik banekin, bazekila ez, horren esan bat jazin izan ziteke, no, bintzat, ni baina askoz gehiago bat zekila, seguro, hori banekin, eta hori nazi bintzen, bueno, eta entzea, azte honetako argazkileakin, ja, horrek esan nahi du, ez da daia, ja, nola bait, barekin Iñigo ze joeratan zegoen, eta ez da daia, ja, irabazi, ezea, aurrea eramaten dena izatela, ja, eta ja, eta esan zion, ez, lasera, ez, hau asira ez ez da, zira, guandigan gelditzen da, guandigan, buf, guandigan auskalo, zeateatzen den hemendik. Ez? Eta hor, ah, bueno, osea, nik beti de natural baikorra, eta esan, ostra, ja, argazki honekin, ja, haidi erakusten ez urtze den ba, gazte erakundekoak, amnistiaren aldeko mugimendukoak, batasunakoak, batasunako veteranoak, batasunako berriak, atxakoak, danak zeuden, labekoak, eta, joa, benen, jazta, 2009ko martxua, ez? Ba, ez, hor guenik, talka, azten aizan, ez? Oso esanguratsua dela, ez? Eta berezia dela nola jokatu zuten eta jaso ditudan Ezker Abertzale barrutik eta jaso ditudan iritzitan oinarrituta esango nuke baietz asmatu zutela eta hasieratik ba, Otegi Martutenetik 2008ko abuztuan atea zanean da hasi zanean ba, estrategia eraginkorraren diskursua zabaltzen iradokiz ordura arteko etzala eraginkorra, ez? Esan gabe horrela, baina hasi izan balitz esaten borroka armatuaren garaia bukatu da eta honei buelta eman berri jauta bar zeituan gelituko zen segurazki bidei gabe, ez? Eta gerora ere nunbait hori baloratzen jarraituz, zutik Euskal Herrian
ebazpenean ere, ebazpen erabakigarria, horrek markatzen du Ezker Abertzaleko gehiengoak etari esaten diola onaino iritsi gea. Hor ere ez da esaten borroka armatua bukatu behar da, esan dela ez. Bueno, tabu bat izan da beti Ezker Abertzaleko hori auzitan jartzea, eta hori auzitan jartzeko beste zeak formulazioak bilatzea nunbait eraginkorra izan da.